Pues hau Lezo da, Urrullo baserria, foru aldundikoa da, eta, bueno, bai baserria zein terrenua foru aldundikoa dira. Hemen duela bizpahiru urte agroaldea bat sortu zen, eta 6-7 partzeletan banatuta dago. Partzela horiek konkursoratea ziren, eta nolabait ematen diete lehentasuna emakumezkoa izatea, gaztea izatea, eta inoiz esplotaziorik gabe izatea. Bete beharreko baldintza da ekologikoan aritzea, kasu honetan, agroaldea honetan. Aipatu da bezala, ekologikoan ekoizten dugu, garaian garaiko produktuak, eta gero baloren artean kilometro zero, osea, distantzia gutxiko, bertako konsumo taldeak izaten dira. Eta, bueno, beti ere aukera emanez konsumitzaileari gerturatzeko baratzaraino eta nekazariak eta dituen arazoak edo terrenuak bertatik bertara ezagutzeko, ez? Eta, bueno, konsumo taldeak nolabait bete beharra batzuk ere badituzte. Osea, hasteko eta behin astero saskia jasotzea. Hor zea ezberdina daude, ez? Baina, bueno, normalean finkatzen da ordu bat, egun bat, eta horrela joan behar dira konsumitzaileak finkatutako tokian, eta jasotzen dituzte beraien otarrak, ez? Eta otarrak pixkat osatuta daude garai hortako produktuekin, ez? Variedades ezberdinetan. Kontsumo talde horiek nolabait saiatzen gara ere auzolana eta sustatzen, osea, aukera duena eta alba du parte hartzen baratzako lanetan. Zeren hori da gure baloreetako bat ere bai, ez? Osea, jendea berriro lurrarekiko harremana berreskuratzea, ez? Ikusten dugu ez soilik gu baizik eta gizarteak ere berriro lurrarekiko urratsa eman behar duela, ez? Kolektibidadean gustatzen zaigulako lan egitea, eta aparte aukera gehiago daukagu konsumo talde gehiagoetara iristeko, ez? Kasu honetan, Añorgan sortutako edo garai batean ibilitako taldea, Urrestigain, orain berreskuratuko dena, eta, bueno, gu aukera ematen badiguzue, barazkiz hornituko zaituztegu. Zentxok esan duen bezala, ikusten dugu aukera, Apaiz Jartza eta Guadalplatako taldeekin elkarlanean edo pixkat, Añorgan zegoen Urrestigain kontsumo taldea berreskuratzeko. Terreno kontuekin bertan bera gehatu zen, eta hain terrenoa egon badago, berare ekoizle fina dira, eta ikusten dugu gogoak hau berreskuratzeko kontsumo taldeari. Horregatik, gonbidatzen zaituztegu denoi, abenduak 3 osteguna, atxaldeko 7 Añorgako museoan egingo da lehen bilera irekira, bertan informatzeko, jakin duna, kontsumo taldean parte hartzeko asmo irmoa daukana, bertan bildu eta hitz egiteko ze aukera daukagun.